Gure helburua, lege proposamen hau aurkezterako garaian azaldutakoa, zan eta da, eta zorionez lortu dugu, inposizio bat indargabetzea. Inposizio bat indargabetzea. Eta arrazoi ezberdina daude, baina badaude batzuk formakoak izan daitezkenak, eta ez da beste batzuk fondokoak direnak. Hain zuzen ere, nik uste dut estatutoaren inguruan ospakizunak eta jaiegunak antolatzeak esan beharko luke aldez aurretikan estatuto hori errespetatzen dela. Hemen aipatu dira 79ko testuak tartean, da justu bozketa hartan, zuek oinordekoak zeraten Alderdi Popularreko buruak estatutuaren kontra bozkatu zuen, han ere, kongresuan, han ere. Bai, Fraga guain hilda, da Aliantza Popularra, AP, zegoen. Eta kontra bozkatu zuen. Eta zuek zeate haien oinordekoak. Eta Alderdi Sozialistak eta Alderdi Popularrak garai ezberdinetan, saio ezberdinetan izan dituzue estatutua betetzeko aukerak. Eta badirudi, eskumen gutxiatzuk gelditzen direla estatutua betetzeko. Eta ez da hala. Zenbaki izan daiteke 26koa, baina badakigu zer gelditzen den oraindikan betetzeko. Baina hori ez da grabena. Baizikan, bai Alderdi Sozialistak eta Alderdi Popularrak estatutuaren garapenarekin egin dutena. Hau da, behin da berriz, urtetan zehar, 34 urte pasa dira, da oraindikan betetzeko dago, eta beti estrategi bat garatu izan duzue. Eta da, betetze ez betetze horretan, etengabeko negoziazioa asmatu. Eta herri honek, bereak zituen eta dituen eskumen horiek ukatu. Eta gehiago esango nuke, iritsi dela baita ere garaia herri honen eta herri honen ordezkariak behintzat hemen gaude, 7 lurraldetatikan 3 lurralde euskaldunen ordezkariak hemen gaude, iritsi da baita ere garaia herri honen borondate politikoa gaurkotzeko. Estatutua errespetatuz, noski, baina borondate politiko hori ere gaurkotu behar da. Bigarrengoa, formak. Alderdi Popularra bultzatutako lege proposamena izan zen, López lehendakari zenak berea egin zuen, Alderdi Sozialistak ere bai, eta alderdi nagusiarekin etzan hitzegin ere. Ez da hitzegin ere. Guk 30 parlamentari genitun, zuek 25. Urrengoak, Alderdi Popularrak 13 eta UPyDek 1, 39 zenbatzen zenuten. Ez da hitzegin ere, Eusko Alderdi Jeltzalearekin. Zergatik, orduan, zuen akordioa politikoak, el acuerdo del cambio político y democrático, incluía, por petición expresa del Partido Popular, la modificación o el establecimiento de este festivo el 25 de octubre. Ese era el objetivo político. Y así se hizo, y no se habló. Y ustedes dicen que se respetan las mayorías en una y otra legislatura, evidentemente. Pero es verdad que aquel acuerdo no representaba a la voluntad mayoritaria de la sociedad vasca. Y esta es la expresión. ¿Qué ha hecho para que aquella mayoría de 39 baje a 27? ¿Una mala campaña electoral en las elecciones? No ha sido eso. Sino que en este momento tenemos la representación completa de la sociedad vasca a través del voto popular. Por lo tanto, el objetivo de nuestra proposición de ley era derogar una imposición. Y volvemos al día, en concreto al 21 de abril de 2010, la víspera de aquella ley que ustedes, conjuntamente Partido Popular y Partido Socialista y con UPyD, aprobaron. Es el final de una imposición. Derogamos una imposición. No hemos establecido otra fecha. Y en este Parlamento, y se ha hablado en anteriores ocasiones, también ha llegado no solamente la hora de cumplir el Estatuto después de 34 años, sino también la de actualizar las aspiraciones políticas de este pueblo a través de las normas correspondientes. No van a mantener eternamente esa estrategia
de negociación, cumplimiento, incumplimiento del estatuto eternamente. Que ya han pasado ya 34 años. Se va a actualizar esa voluntad política. Abordemos el debate. Beraz, nik uste zoriontzeko eguna badala, zatikan indargabetzen da inposizio bat. Ez dugu txalo egingo, baina indargabetzen da inposizio bat. Eta horretarako aurkeztu genuen lege proposamena eta gaur garatu da eta bukatu da. Eta kito.